Kaixo, arratsaldeon. Esan, bazkaltzeko? Bai, zerrak azute bazkaltzeko? Ba, begira, gaur, badaukagu lehenbiziko platera, Garoñako ondoko ur kutsatuekin, ureztatutako barazki menestra. Bintana dauka? Beste laukazute, Zubieta labelen txalada errauskailuko hautsekin. Edo beste laukeran daukazute pikillo piper beteak indigena lurren espropiazioarekin, markatu. Baztak, izaia dago, zuk zertu behar duzu. Ni Garoña bat. Banik Zubieta bat. Osondo, bigarren platera daukazute aukikulturako izokina, Amazonaseko soja transgenikoarekin elikatua. Oso eksotikoa. Beste laukazute Afrikan gozea zabaldu duen Niloko perkalabean, zitriko transgenikoz alinatuta, edo beste lakazute embudo bidez, elikatu ondoren, lertzear dagoen atea. Nik embudo ate bat nahet, argiak. Igual ez daukerat eta erdibana. Bueno, nahi lehenengoa. Osondo, listo. Vale, eskerrik asko.